Garen pilula elorjutik, Garen kortin, sormeni project, different people, belaunaldi ezberdin, harremanin zenduak sortzenin, sormenin, zurian. Bueno, bagu, lorrizon, azigara hori sormeninek gauza asko batzen ditugu, baina guk batez ere egin duguna da, landu belaunaldien arteko harreman horrek landu ditugu. Orduan, zer egin du horretarako? Institutotik eta sormeninek sustatzen dutenekin batera eta udaletxearen laguntzarekin bebai, jarri gara harremanetan jubilatu elkarteekin eta egoitzekin ere bai. Orduan, egin ditugu normalean eurek egiten dituzten ekintzak, ikasturtean, ez daukate ikasturteri, baina ikasturtean zehar eurek egiten dituzten ekintzetara hurbildu gara gu. Orduan, hartu ditugu gure ikasleak eta eraman ditugu ekintza desberdin horrek praktikatzera. Aurten orain arte egin ditugu Nordic Walking, hori biltzeko teknika berezi hori makilekin dana, orduan hori ikasleak joan dira jubilatuekin, ibialditxo bat egin dute, eta gero kartetan ere jolasten egon dira, beste batzuk egin dituzte bebai herriko egoitzak bizitatu eta bertan egiten diren ariketa ezberdinak eta harremanak eta elkar ezagutza hori egin da, eta dantza egiten dituzten dantza ikastaroetan ere parte hartu dute gure ikasleek. Azkenean, ekintza baino gehiago da sortzen den harremana eta euren artean sortzen diren elkarrizketa horri garrantzia handia eman diogu. Elorrio herri ez da oso herri handia eta txikia da, baina ez dute elkar ezagutzen. Eta orduan horrek bide eman du gero kaletik doazenean eta agurtzeko eta nola jaso duten hori oso baliagarria izan da. Bai helduentzat eta bai gazteentzat ere. Klasean ekintza bere egin baino lehen egin ditugu olako girotze saio bat, klase saio bat izan da. Eta girotze saio horretan egin duguna da apur bat, azaldu dugu, azaldu ez, jaso ditugu ikasleek dituzten aurre iritziak. Askotan, egoitzara joango gara, bai, baina zer, helduen ganako ze aurre iritzi dauzkate eta ze lan ere gutan parte hartuko dugun hori landu izan da joan aurretik. Gero hurbiltze saioa ekintza bera egin da, klase bakoitzak saio bat izan da. Normalean gelan egin dugu girotze saio bat eta gero ekintza bera. Eta gero jaso dugu horren ebaluazioa eta ebaluaketa hori gainera izan da, udalak ere prentsaurreko bat eskaini zuen eta hor elkartu ginen bai ikasleak, bai udala, bai sormeneko arduradunak eta helduak bai. Eta hor azkenean bai jaso genuen euren esperientzia nola bizi izan zuten eta ikasle batek komentatu zuen. Hasieran nik pentsatzen ez da bela, dantza egitera joango gara nagusiekin, baina zertara, baina ez dakite, eta gero joan direnean, etorri dira zaten, ze ondo gongaren, eta zenbat gauza erakutsi dizkigute. Usten eban, helduak, hor beti direla heldu, ez dakizu, eta euren esperientzia, euren bizi izan dakoa, beste bat etorri zen, esaten, honek lau hizkuntza dakizki, residentzian eta heldu batek lau hizkuntza dakizkiela eta ez dakizer eta ez dakin honek egin dagoen lan. Eta hori dana jasotzea guztot oso aberazgarra izan dela, bai helduentzat eta bai horrentzat. Eta datorren astean jarraipena emango diogu honi, eta egingo ditugu agenda 21-etik, gero bakoitzak bideratuko du bere asignaturatik, agenda 21-etik institutuko hortua aprobetxatuz, etorriko dira jubilatuak, landatu egingo dugu, jasoko ditugu orain dauden babaltzak, landuko dugu lurra, sukaldatuko dugu, beste kuadriatxo bat etorriko da sukaldera, babaltza horrek sukaldatzera, eta egingo ditugu hainbat ekintza gizartetik Elorrioko historia nolakoa den, apur bat emakumearen irudia nolakoa izan den Elorrion, hori dana jasoko dugu eta hori da horretan gabiltza. Eta karri dut bideotxo labur bat ikusteko orain arte egindakoaz, bale? Esan digu, jubilatuak? Beak igual. Gainera guk eskerrak eto jubilatuak, beak igual. Bueno, oso interesantea.